mongiak institutotik gatoz, eta ikusten duzu moduan hau da proiektu integratu eta integrala. Eta, bueno, ba, zaiatu ginen, hirugarren mailako planteatu gendun proiektu honetan, ikuspegi aritzetik gaia, printzipioz da gizarteko gai bat, lehen sektorea. Baina hori aitzaki bat izango litzateke, gero ikuspegi gehiago beste ikasgai batzuk hor integratzeko, hizkuntzak ere bai, horregaitik da integratua eta integrala, eta, bueno, ba, ikusten duzue, hainbat gaitik ikusten dela. Baita ere horrela aprobetsatzen dugu zeharkako, bueno, bai, eta ikuspen desberdinak egiteko hori, barriro komentatuko dut gero, baina, bueno, ikusten duzu da probet ezkerraldean zea signatura edo ikasgai dagozen, eta zelako, zelako baliabideak edo zelako teknikak erabiltzen dira. IKT-tik, bueno, sare hezkuntzaren barruan hasi ginen hau sare hezkuntza proiektuan gagoz, eta hor barruan hasi ginen hau sortzen, beste proiektu batzuk ere sortu ditugu, baina, bueno, hau dago pixka bat ere garatuen, agian. Eta aprobetsatu dugu baita ere honekin kompetentziak, gaitasun transversalak lantzeko. Esan dizuet IKT tresnen bidez egiten dugula, eta orduen, bueno, ba, hau IGES izan zen, proiektu piloto bat eta egin genuena izan zen ikastetxean, gela batetan, Chromebookak sartu, eta ikasle bakotxarentzat Chromebook bat erabili. Ibili beharrean informatika gelara joaten, hirugarren mailakoek ez daukate tresna informatikorik, lehenengo eta bigarrenean dagoz 2.0koa, eta orduan, ba, hirugarren mailakoak joan behar ziren informatika gelara. Eta hori denbora galtze nahiko handia zen. Leku batetik bestera, joan ikasleak nahiko gora beratxoak dira. Orduan, klasean eukita, armairu batetan, bakoitzak berea dauka, bere tresnaren ardura dun da, zerbait gertatzen bada, eta landu duen proiektu hau, batez bere, baliabide informatiko zin. Horrek ez du esan nahi, paperean ezer ez dugunek, hemen egiratzen eta bere karra dugu, ez ba, ezer ez dugunek. Baina, ez dugunek ezer erabiltzen, baina batez bere horrela. Duk ere zuzentzeko eta eskatu genien, zabaltzeko, drive-en, karpeta bat, asignatura batzuetan Classroom-ekin gehiago lantzen zen, beste batzuetan drive-ekin, nik adibidez drive erabiltzen dut asko, eta esaten diet ikaslei ikusu hasieran zabaldu karpeta bat Euskara 3 edo Euskara 4, zure izenarekin, eta nirekin konpartitu. Eta hor, sartuko dituzu, proiektu bakotxeko karpeta bat. Eta gero, proiektu bakotxeko karpetan dokumento desberdinak, lan desberdinak, edo artikuluak irakurtzeko, edo komentarioak egin behar dituzulako, edo idazlanak, edo eskemak, edo lan abala. Bueno, ba, horrela izan zan pizkat eta egizan, Chromebooken erantzera oso aberazgarria izan da. Talde hau, nahiko talde, hemen ikusten duzuena, nahiko talde gora beratxo esan, eta hasi zan domina batekin, kurso hasi da. Domina esan, hirugarren mailako talderik txarren azal. Bueno, ba, danok, pertsona, ez, danok hain ditu eben, danok pasatu dira, eta gainera, hainbat jente zegoen, bueno, ba, hogeita bat ikasleko taldean, laborek ikatzaile, disleksiko bat, TDA bi, beste bat, beste ikastetxe batetatik etorritakoa, eta han, ba, baliabide bereziak behar zituena, edo behar izan berezietakoa zena, orduan, eta gero, normalak, edo ikasle arrunten artean, batzuk ona, eta beste batzuk ez horren beste. Orduan, arazo handiekin hasi izan talde bat izan zen, eta azkenean balortu zen, baita ere tresnak klasean zeudelako, lortu zen, dana egitea. Danok egitea asignatura guztiko lan guztiak, eta proiektuko lan guztiak. Batzuk, bikainerako eta beste batzuk nahikorako, baina danok lortu ere.
eta taldeka. Da, ontzi ara eman. Orduan, ikusi dugunez, hasi ginen asignatura asko ditu ginen, produktu desberdinek egiteko eta gero bat bakarra osatzeko eta teknologia barriak. Abia puntuan nire asignatura izan zen, gizartekoak eta lehenengo sektorea. Zela nuztartu behar denuen dana, ba beti orain modan dagoen arazo egoera batetik. Da esan gaitu, ba, zein gure galdera zen, zela kostatizunarekin ongo baserritar gazteak. Eta horretarako, aurkitu nuen, hau, artikulu bat, gai. Zergatik aukeratu nuen galdera hori, zer mundia, gauzen herrie da, ba, nekazal herri, oin apurbete industrializatu da dagoen arren, ba, bere inguru guztietan, baserrietaz, eta gehienak haitzitzen dekie baserritarrekoa edo amoa. Baina, klar, oin ez dire baserritik bizi. Oden, hori bizi diren gauza bat da, oza, ezagutzen dut diren gauza. Oden, hortik abiatute, hasi ginen, gero beste asignaturatara ideia hori zabalduten. Orduan, arazo egoera, eta horrek zer egiten zuen, jakinturi esanguretzue bihurtu. Osea, eurek ondo esagutzen dugu, errealitate batetik abiatu ziren, bai? Gainera ekarrik egituen, baserritar gazte batzu. Horretarako ganera, ba, mugizien dago, ba, hemen Bizkaian dagoen baserririk zarrena, landetxo, mugian bertan. Ara joan ginen, ikusi genuen zelakoa zan barrutik, azalpen bat eman ziguten, zergatik sortu, zelakoa zan ba, bere erabilera. Gerotu ziren baserritar gazte bi, beste erabaterako baserritarrak, komunidades de merkado edo, sortu dutenak, eta horret itxaldi bat eman zieten, gustora entzun zuten ba, are baserritarren ba, bizitasune ikusten eta asmoa. Eta gero, egin genuen, ba, entrevistat, San Antontxu egunean, San Antontxun espatzen da oso jai importante da mugiarrentzako. Eta San Pedro da jaiek, baina San Antontxu da benetako mugiarren jaiek. Zasken baten direz, baserritarrak euren produktuak erakusten dute, esan. Dauden, joan ziren, egun horretan, ba, entrevista bat eitzen, ba, nondik zertu zen produktuak, zer produktuak lantzen ziren, zeintzuk ekoizten ziren, zer presiotan, zein da salduena, zein, bueno, entrevista bat. Eta, gero, bueno. Galena, gero, bonatzen bat, eta, zera, egun horretarako plastik aldetik, egin behar zuten alako sarrantutuko kartela. Osa, kartela eta zer egingo zuten mundia. Horten da nalu. Bueno, Marija Putxo eta horrenatu da, baina barri. Bai. Baina barri da. Marija Mungikoa da, ez da? Bai. Igerdeinako. Bilbota bat. Darreta. Bueno, egin esan, hau lantzen dugu bigarren ebaluazioa. Orduan, azten gara Putxo bat gizartetik azten dire gabona aurrean, eta beste ikasgaia joaten gara batzen eta sartzen gaian, ba, kurtso bat abendu, urtarrila, hortik, San Antontxu urtarrilan da, urtarrilaren 18an. Orduan egun horretarako, ba, bai gaztelaniakoak, bai euskerakoak eta zerbait ja eginda edo ikasleei planteatuta eduki behar dugu. Eta gizartek apurtxo bat bere lana lehena gotik hasi da, sartu ditu gaien. Orduan, proiektua egin genuenean, bueno, hasi ginen, zait bat egin genuen, eta zait horretan apurtxo bat, hor daukazue, elbidea eta, bueno, hau da lehenengoko horri aldea, eta hor planteatzen da, orain arte komentatu dizue dana, ba, bueno, proiektu integratu eta integrala dala, ikuspuntuan hitzetik, eta ikaten baliabideekin lantzen dugula, edo ikate tresnekin lantzen dugula, eta gero ikasgai edo ikuspegi bakoitzak bere ekoizpena planteatzen da. Baina ekoizpen guztia dagoz nolabait harremanetan. Bueno, orduan, gero daukazue beste orrialde bat edo desplegable bat asignatura bakoitzaren proposamenarekin. Vale? Hor bakoitzak bere ariketak edo bere jarduerak ditu eta planteatzen dago zein izango den azkeneko izpela.
ikasleen ekoizpenak, azken ekoizpenak, egin direnak eta lortu direnak, irakasleen materialarekin, artikuloak, bueno, ba, mapak, inkestak, hainbat baliabide desberdinekin, bueno, baserririk zaharrena ikusi genuen, eta han ere folleto bat eta badago olako azalpen luzeago bat, bueno, hori bere erabiltzen dute, gero egin behar dituzten lanetarako, hor dagoz kanpo ekintzak, pizka bat, San Antontxu, Landetxo baserria, Arte Ederretako Museoan kartelak, ze eurek ere kartelak egin zituzten San Antontxu. Kartel gintza erakusketa bat egon zan, bai, hori urte eta hori aprobetzatu egun dut, ba hori, San Antontxuko kartela egiteko. Eta Kontsumobide eta Tailerra agenda horita batek planteatu zuena, itzaldia, bueno, gida didaktiko bat ere badago, bueno, joaten bazarete trasteatzen, ba, gida didaktikoak pixka planteamentu apurretean azalpen luzeago batekin egiten da, koebaluazioa zelan ebaluatu genuen, bale, eta zelako, bueno, ba, ikasleek, hau oso importantea izan zen guretzako, hemen ikasleek planteatzen zuten zelan egin zuten talde lana. Ze noraino implikatu ziren. Eta hori, claro, azken batean eurek egiten daren zerbait da, baina guk ebaluatzen ditugu egin duten produktuaren arabera. Baina eurek euren ebaluazioa izan zen talde jardueraren arabera. Edo euren implikazioaren arabera. Eta oso zintzoak izan ziren eta egia izan zuten, batzuk esaten zuten, banik ez dut lan egin. Edo gure taldean guk ez da ginok ez du lanik egin, baina gero hasi da jartzen, claro, horreke gero nota ipintzerakoan, ebaluazionako, ba pista handiak ematen ditu. Bueno, eta badagoz beste ebaluazio tresna batzuk ere bai. Eta bueno, ba azkenean, ba esperientzia zabaltzen, bueno, iegez aurkeztu genduna, ba adibidez, Deustuko Jedi taldeetan. Igual, orain apurtxo bete dana ikusi dugula, bueno, gero egin genituen horma irudi batzuk, gelditu ziren apurtxo bete linoitekin, eta hor horma iruditan da hoz lotura, asignatura guztietan egin dituzten lanetarako. Hor duen, bakoitza da talde baten. Eta hori egiten zen, bueno, ondo hobeto gelditu bat zen, hobeto, ezta? Baina, albendun egiten gendun, eta askotan irakasleak ez gara ikasleak desain trebet. Eta hemen nire trebetasun falta onartu behar dut, eurak asko zer hobeto egiten dutelako. Honetarako eskatu genion informatika irakasleari etorteko klasera eta azaltzeko ikaslei zelan egiten den horma irudi bat horan. Ze eguru zeukan honek? Ikasleak hilebete gitzi gora bera lanean ibilita asignatura desberdinetatik gai honeri buruz, azkenean ikus dezan dana dagoela lotuta eta dana nolabait arrodo batetan edo konektatuta dagoela. Bale? Bueno, eta hori? Produktu bakar bat lortu genuen, da zola bideokronika bat egitea, baina horretarako gizartetik abiatu ginen, lehenengo eta behin ikusi duzuen irakurketa lantzen, azpimarraketa lantzen, konzeptu mapa bat egiten, geolokalizazioa egiten, portuek nolakoak diren ikusteko, hiztegia lantzen, hiztegia euskeraz, berezko hiztegia, lehenengo eskutoriari lotutako hiztegia, bai euskeraz, bai erderaz, oza, nire kompetentziak nire asignaturak. Gero, elkarrizketarena, ba, lenguan. Ja, nirea ulertua egonien, bigarren pausa izan zen, lengua eta euskera. Euskerakoa kronika azaldu ziren, orduan, San Antontxuko kronika egin zuten. Eta lenguakoek elkarrizketa, baserritarrei enkestarena. Besteak plastika eta gero hori guztien bat egin zen kronika, bideokronika batean. Azalduko duzu pizka bat gizartearen ibilbidea, zut zelan, ze ordenetan hori da gizarteko? Bueno, ba, zer ingo dago gizartean, ba, hemen ikusten duzu. Lehenko, ba, irakurri genuen lehen ikusi duzuen testua, gaian zetorrena.
badaukate gure baserretarrek etorkizunik hori, eta horrekin egin gendu konzeptu mapa bat, mapa konzeptual, bale. Gero, lehen ez horrein esan dizua, geolokalizazioa, nik pensatzen dut desilutu bat egin prozera geolokalizazioa. Bai, eske. Eta agertzen da, Google Maps erabili, baserri bat aukeratu, normalien euren aitzitako baserri eta aukeratu, goitxik eta... Bari, itxar, itxar. Aipatu duzu, mapa kontzeptuala, eta hemen dago, ba, bueno, eurek egin zituzten... Ba, testo irakurri, kontzeptu mapa. Gero... Testo irakurri eta horrekin... Horre dire zazkiera, kua, oza... Sortu, bale? Gero, adibidez, egin zuten geolokalizazioa, hau, gero erabili zuten, kronika planteatzen zutenean, kronika zen bideokronika, orduan hor sartu behar zuten. Nik esaten nien, a ber, Marijerekin egin duzu geolokalizazio bat, eta baserriaren planoak, eta non dago zen zelaiak, basoak, ortuek, eraikuntza, eta hori ipini duzu, bueno, hori erabili behar duzu bideokronikan, eta erakutsi behar duzu. Horretarako beste testu bat aztertu genuen, hori baserriaren testo baserria zer dan, da zenbat hartan dituen, da hori egin zuten, euren baserria. Gero iztegia, ba, berezko iztegia lantzeko glosario bat egin, eta horra gatuko da. Bai. Ba, bueno, ba, hori lehen sektorea, ikusten duzen, definizioa zer da, zutbena, taldea, arreteria eta tratat, izkuntza desberdin eta lugarrena, eta hori izan zan nirekin egin zutena. Eta hori, abia puntutzat hartu, ziziren beste lan egiten. Elgumakoak zer eman ziren, elkarrizketarako gidoi bat. Eta gero beste bat, azoka. Ba, joan behar ziren San Antontxo azokara, da, azokaren araua zela bat irezen. Araua zen da, zelako araua bete behar dituzten. Azoka mundua, azokan dauzen ba, parte hartzaileak, eta... Hombre, saiatu ginen... Conocemos el género de la entrevista, eta ikusi, komezaren zartu zaitez, enoz irakasleen materiala. Baina lehen dago esan nahi dut, saiatu ginela aurkezpen, asignatura bakoitzeko aurkezpen horria nahiko bizuala izan dadin, eta ez oso betea. Horregatik, gero daukaz, ba, ikasgai bakoitzak, igual ikasgaien zaitera edo beste baliabide batzotara loturak, bale? Orduan, ekoizpenetan, elkarrizketa, adibidez, bueno, ba, gero, egin zuten egizan zan, a ber, ez dakita, batzutan ez diakuz ondo, zabaltzen, gero, elkarrizketak sartu zituzten taldeka, ba, kalameo batetan, adibidez, ba, bueno, nori elkarrizketa egin zioten, eta galderak, eta erantzunak, hau ekizan ziren, apurtxo bat, eurak, ea konstinte batetan egoteko azoka, ez bakarriko horre egizia jaja, baina, bueno, ikusteko pizka zer dagoen, saltzailearen ikuspuntua, eurekin identifikatzeko, baina datuak hartzeko ere, bai, zegero datu horrek euskerako kronikan behar sartu behar zituzten. Horentez dago, hau aldatik gara, hau berdela zein zuten, berriro konturatu ginen, baina, entrevista bat eitxerakoan, honen eitzen gozan, entrevista, euskera zeitxe, eta gero kronika erdela zizitezetan, ez da? Da, ez dago zorrekin. Edo, bueno, baina, euskera zorek ziren gizien, akurduan. Ja, ja, ja. Baina, nik uste dut oso ondo dagoela egitea hizkuntzaren transferentzia. Oda, datuak egon daitezke, eta hori da errealidadea, zuzuaz internetera, eta datu asko ez dagoz ez euskeraz ez jarden, ez dagoz inglesez. Baina gero lan egin behar duzu euskeraz alarderaz, bueno, erabili behar dituzu datu horrek. Barneratu behar duzuz eta gero gai izan behar zara zure hizkuntzan edo beste hizkuntza batetan zure hitzakaz azaltzen. Hola, nik hasiko duzu, bestela? A ber, hizkuntza batetan, eta, bueno, nik, eske, presidelde bat ditik nahi dut, idaztea. Baina, bueno, bale. Eta, a ber, gero... Euskerazko... Euskeran... Lana salduko tizka bat, bale. Euskeran, bueno, kronika bat egiteko eskatzen zitzaien. Orduan, tizka bat, hemen dago eskatzen zaiena, gaiak, Euskal Herriko baserria, etorkizuna, nekaza la soka, korrekin lotutako. Bau, bale. Bai, hau harikoa. Hemen dago pizka bat gidoia, bale? Kronikaren gidoia, balau atal, bosta atal, eki behar ditu.
Eta eskumaldean dagoz, baliabideak, zer behar duzue kronika hori egiteko. Bueno, nik eskatuko dizuet konparazio bat ere egiteko. Osea, kronikak badakit denbora edo garapen kronologiko bat azaldu behar dagoela batez ere. Eta hori bere badago. Denborazko lotura, denborazko esaldiak barneratu behar dituzue, bale? Eta beraz, arlo linguistikoa ere ez dago hemen dikampo. Ose, jende askok pentsatzen du, ba, proiektua, ba, jolasteko, egiten dira, karo, ba, ikasleak oso ondo, zerotar hor, jolastu egiten dute, baina, hasi behar dozunean azaltzen menpeko esaldiak, orduan inork, ez du, bai, baina behar bat duzu, menpeko esaldi bat, edo mota bat, hau, garatzeko, ba, azaldu beharko diezu, bueno, ba, egiten da geldigune bat, edo eten bat, azaltzen dira, denborazko esaldiak, edo konparaziozkoak, egin dezaten, konparaketa bat, lehenagoko baserria, edo bere aitita amamen garaiko baserria, aitita amama gazteak edo umeak zirenean, horrela lotura egin behar da beha horreko belaunaldiekin ere bai, eta ulertu pizka bat bere ikuspen puntua, ikusi bere gurasoen garaia aldaketa eta aldaketa asko izan dituen garai bat izan dela eta gero euren garaia. Vale. Eta horiekin bakatu ba ikasleen ekoizpena dira bideokronika. Eta bueno, ba ia kargatzen da eta ikusten dugun da kurtso bat. Hau Euskal baserriarekin betidanik izan gara kontaktuan. Denok izan dugu noizbait baserriarekin loturiko istiluaren bat. Laurok batera hau dugu. Pizka bat aurrera joko jarraitzen dugu. Ikusten dozue, mapak ere sartzen dituztela, bale? Eta dana entzungo bagenu, ba, klaro, lau minutu eta piku dira, ez duguna entzungo, baina erakusten dute, bueno, baserritarrak, baserritarren, baserriaren beste esan egin baita ere, hau, ba, horrelako gauza gertatzen dira, eta batez ere niri gertatzen zintiataz. Baina, bueno, pizka baten begiratzen badugu aurrera go, badagoz baita ere argazki zarrak. Berroita amargarren garaikoak, eta holan ikusteko orduko baserri eta oraingoko baserri. Bai, eta, bueno, kuriosoa da baita ere, oso politia dela ikustea, adibidez, matematikan, zer egin zuten, matematikan planteatu ziren, ba, baserri munduari lotutako proiektu bat. Buruketak, ez da, Marite? Bai. Da, ganera, ez di, oso pozik egin zituzten alako buruketak, ze enuntziatua zen beti baserriarena. Aurrean ikasitakoa, ba, bueno, lursaiak zelakoak ziren, herentziak, eta guztiek, oza, beste testuetan ikusikoa, gero, ba, matematika da pasetan. Aurrean, bapaztuz be, lehen esan duguna, esan guratzu hau, eta, lehenko, lan egin zituzten, eta gero grabatu, bebai. Oza, grabatu zela egiten dan, ebat, zelan ebazten da, arazoa, problema, bapen ikusten dugu. Eta, egin esan? Tio! Tio! Baina! Kaixo, gaur bigarren buruketa hau egiten, ikasiko du. Hanek maztiak ditu, maz biketari kostua kalkatzen da, biltzen den maz kantutatzen arabera. Gainera, konturatu da biketari. Bueno, harin joan behar dugunez, azaldu ingo dizuet pizka. Orduan, egin zuten PowerPoint bat buruketaren fase guztiekin, eta gero, ahotsa grabatu zuten hori azaltzen. Zelan heldu ziren, erabakitzera, zenbat maz, kilo, edo tona saldu behar ziren. Gehiago ala gutxiago, irabaziak izateko ze. Batzutan pentsatzen da, zenbat eta gehiago saldu, gehiago irabaziko dut, baina ez. Ekonomia ere ikusi zuten, matematikaz gain. Eta hau oso baliagarria egin zitzaidan niri, nahiz eta matematika non barik 40 urte dara matzala, baina ikasle honek adibidez, euskerako bideokronikan ez zuen oso ondo lan egin. Baina gero, hemen, ematen duen... Hemen ematen dituen azalpenak entzun da, nik...
Euskerako ahozkotasuna matematikako ariketa batekin. Bale, orduan, batzutan ez da, a ber, ez nirekin ez da blanik egin, ez da blanik egin, baina ahozkotasunean maia emoten dau. Nik ebaluatu daikete nirekin egin dagoena, eta horrez dago gauzan direk egin, baina azkenean ikasleak gainditu egin zuen ebaluaketa. Ze gero, gai da azaltzeko eta ondo azaltzeko, ahozkera ulergarria, euskera ondo erabiltzeko, matematikan, bale, ez euskera. Eta nik gauza bera. Ikusten dugu produzio guztiet, esaten dugu, bueno, ba, honetaz badakit, eh? Nik eman dutzi dala, baina askoz begira. Dana posi, baina kosta egiten da ebaluazioaren. Ebaluazioa ulertzea. Claro, orain arte ontzuten gauz oso ebaluazio ba, oikoak aguntak egiten. Galdera batzuk eta erantzun batzuk eta Google bakarrik egoten. Da hor da, hori, innovazioa da, sortzen zauzen gauze bat eta ez dakizu nora zen eta zelan egin. Baina gero azken produktuak ikusitze, ba, bueno, postu egiten gara. Eta lehen zuk esan dozuna eta zuk esan dozuna. Ze ondo pasetan dugu, hori, oza, sortzen da alako konplizidade gure hartien, oza, eta hau eta egiten badugu eta besti eta hola, eta pentsatzen dugu guk egiten duguna be, transmititu egiten dugula gure ikasle. Hor dauk kasuz beste asignatura batzu, balio etikokoek hausnarketa etiko bat planteatu zuten naturarekin zelan jokatzen dugu, teknologian adibidez proiektu teknologiko bat egonzan, ate bat zabaltzeko, semaforo bat, ur errota bat, energia lortzeko, bueno, hainbat gauza. Eta azkenean, agenda hogeita bat proiektua ere lotu zan honekin, eta konsumo jasangarria eta erosketa arduratsua, erosketa berdea azaldu zuen honekin lotuta horretarako. Bueno, euren irakaslea esan, lehenengo DBH-ko irakaslea esan, agenda hogeita bateko arduraduna joan zan, gela guztietara tutoretza orduan, azaltzen, hobeto zer zan konsumo jasangarria eta erosketa berdea eta bat, eta gero eskatu zigun agenda hogeita bateko arduradunak proiektua sartzeko eurei egingo zieten auditorian. Eta bueno, ba, eskatu ziguten joateko azaltzen auditoreak etorri zirenean, azaltu gendu, Dario Irudien ez oso posibilatu zira, eta guber bai, ze, bandera zuria eman digute, eta Dario Irudien ez, bai, ipamen berezi bat egin zuten, proiektu honi buruz. Aportxo bat asignatura asko eta ikasle guztiak nolabait elkarrekin lotuta zeudelako. Honek ere badaukalako beste ondorio bat eta da guk lau talde ditugu hirugarren mailan eta batzutan talde bakoitzean irakasle bat. Euskara adibidez bi irakasleren artean egoten gendun, ba, iguale, lengua espainola ere bai. Eta duen azkenean ikasleek normalen pentsatzen dute, bueno, baina Mirenekin hori egiten du, baina Amaiak ez du hori eskatzen dut. Ikusten dute guk ere badakigula zer egiten duten beste asignaturatan eta beste irakaslearekin eta koordinatuta gauzela, ezagutzen dugula gauzak zelan doazen. Guk ere, eurek badaukate ikuspegi anitz eta pizka unibertsal bat, guk ere bai. Eta hori guretzako oso baliagarria da. Eta azkenean sentitzen dira implikatuak eta lotuak elkarren artean. Baina kas bat denborarena eskara gehiegi luzatu dira. Normal egolako gauza baten sartzen garen nien, ezin gara pila bete eta venga denbora guztien baserriarekin ez. Gauzak hiru egunetan, astebeten egiten badidez, hobeto. Esan dugu lot, asignatura baten, ze bestela, emoten duzu sama bat dugu zuela eta ezin duzula aurre egin. Ezin dugu zuela, gupe ezin gara erren. Bueno, eta hau zen gara.